Thank you.
Espero que sea ganando. Ze gehiagin jan duzue, uste guztian edo? Edo gehiagin lan egin, edo gehiagin deskantzatu. Zerbait ez doa nikon bio, eh? Ez dut enkanta ernai eta aintzinarko gazteentzat epaituak eta epaituak izaren direnentzat. Hara, horako gazteri esker segitzen dut egin guzik. Eta ilegalak badin bagira, ba, aldarezatela aien legea, ez da?